Bueno, ni gari naiz, ni gari Ainhoa eta... Hemen gaude ni Barkatu. Brutala izan da hori, tio, grabatuzu. Bueno, gu gea Iban, Ainhoa eta Gari, Kapitan Tortugatik gatoz, kedate abestia aurkeztuta, eta hemen zuekin galdera batzuk erantzungo ditugu. Pasen. Gehiagotan apurtu duzuzuk bihotza, ala zuri apurtu dizute? Ostra, nik uste dut bihotz gutxi. Apurtu ditu da nik. Neri behin agian bai, baina nik gutxi, momentuz. Bueno, lasaiagoa da zuri, konparatuta. Zein emotiko norekin identifikatzea. Da mitiko arpegio eta hemen gorritxua da, hola da. Ez duna musuik ematen, baina bai, hor gelditzen dana. Zer da parrandan pasa zaizun gertakari jarkorrena? Ni pasa zaitena? Ni oso txintxua naiz. Bai. Ez dakit. Zu esango, zera nik ez dakit. Goratzen naiz batean autobusetik anegan atera zala bat. Bueno, zuk egindakoa. Nik egindakoa, Ja, bueno. Ez ni oso txintxua naiz. Hori dio. Ez naiz ateatzen inaz. Zein da zure esaera gogokoena? 200 goraztiarra. Pasaitzea, Ona da. Pasaitzea. Bueno. A ver. Zer da mozkorro zaudenean egin duzun gauza okerrena? A ber, gaztea irratia, zena ez dute esan honekin. Jo, ni pia azkat, baina ne gurasoak ez dira rongo kontatua, osake. Hola esako en plan, normal. Potatu, tio. Ez okai. Zer da? Jode. Nik uste eta udaki dala Ibanena. Zein da? Fantasia sexuala. Jo, asko. A ber, zer kumela Denak. Esperientzia dunatu. Okerra, handik ezin dit, entzun baino. Ez zate usartuko? Usartu. Jo, eske asko, lokura asko, baina bat. A ver. Ez geni batekan, baina ja kumplitu dut, ja indet, ez da fantasia bat, ja realitatea. Nire fantasia sexuala, musikarien talde batera jutea eta behegin, mandan gaukitzea. Zagitze esan, txikos. A ber, alperrikakoa edo erabiltzen ez duzun interneteko azken erosketa. Nik ez ditut ibiltzen, baina da netzako kriston erosketa, erozin ditun bizikletan ibiltzeko argi batzuk potro itxurarekin. Absurdoa bada, baina netzako dala. Netzako absurdo izan zen, garik oparitu intzia dela beste oitako potro batzuk, eta ez da ez ditun erabili. Josin ditun igual goztos. Ikusi honi konfrarte ez da. Nik ez dut internetez erosten, txikos. Ikasi. Bueno, gogoratu, kedate abeste hori antzun gai dagoela, izugarrizko plazera izan da hau sortzea. Eta hori, plataforma guztietan dakazue, YouTubeen ere bai, denean, eta muixo pila bat eta disfrutatu. Gaztea.